zortzitan, 37. urte barrenetan. Ostiralean izan zen Joseba Tapiaren kontzertua Tolosako Topikeko areto nagusian. Ibai Iriarte Tolosako alkateak aurkezturik eta Mikel Errazkin historialari anoetarraren laguntzarekin gerra garaira itzuliz, lehenago hil bataiako Luis Rezola tximelaren bertsoekin osatutako diskako kantak entzun ahal izan ziren. Joseba Tapiak Modesto Rezolaren 18 bertso musikatu ditu. Tximelaren letrekin egindako diska iazko Durangoko azokan argitaratu zuen, eta 30 emanaldi inguru eman ditu Euskal Herrian zehar. Tximelaren bertso hauek Duesoko kartzelan zegoen bitartean idatziak dira, eta naiz eta Tapia trekitlari bezala ezaguna izan, oraingoan gitarraren laguntzarekin etorri da. Bertsoei musika sortzeko momentuan Tximelaren familiakoen laguntza izan du Tapiak. Egindako lan berri honekin gustura geratu dela aipatu du, eta ostiraleko emanaldia berezia eta esanahi handikoa izan zela adierazi du.